Bueno, gaur hemen aurkezten dizkizuegun zerrendak, Kongresuko eta Senatuko hauteskundetarako EH Bilduk bere oinarriari proposatuko dizkien hautagaiak dira. Praktikamente une honetatik, orain eguerdiko 12etatik, pertsona hauen izenak elkarrekin.ehbildu.eus aplikazioan izango dituzte eskura, eta Euskal Herria Bildun inskribatuta daudenek hemendik aurrera botoa eman ahal izango dute zerrenden inguruan. Larun bat gauerdira arte, luzatuko da botoa emateko inskribatuek daukaten epea, eta aurreratu nahi dizuegu behin hori bukatuta, bozketa epe hori bukatuta, oinarriek aukeratzen dituzten zerrenden aurkezpen publikorako ekitaldi bat Donostian egingo dugula datorren igandean bertan. Nik ez dizkizuet izen abizenak esango, zerrenda eskuartean daukazuelako, eta gero argibideren bat behar baduzue bai, baino izen guztiak orain botatzea alperrikako alitzatekelako. Soilik esango dizuegu Euskal Herria Bilduk proposatzen dituen hautagai hauek guretzat egokienak direla Madrilen izango dugun herritarren mandatua betetzeko, pertsona prestatuak eta konprometituak direla herri honekin eta Euskal Herritarren bizi baldintzen hobetzearekin. Gainera, aspaldian esaten ari gara oso testuinguru berezian datozen hauteskundeak direla hauek, krisi sakonean murgilduta dagoen Estatu Espainiarrean lurraldetasun arazoak eraginda nabarmenagoa da krisi hori azkenaldian, eta garbi dago ere krisi horri aurre egiteko Espainiako estatuko botere faktikoek, nolabait ere monarkiak, IBEX 35-eko enpresek, baita ere PP Ciudadanos Boxek osatzen duten eskubiaren hirukote horrek, badirudi daukaten formula bakarra involuzio demokratikoa dela, hori abian jartzea dela, eta beraz nolabait ere horri bakarrik aurre egiten diote horrelako formulekin, nolabait estatuaren barruan bizitzera behartuak gauden herrien izaera bera ukatzea beste formularik ez daukate, daukagun autogobernu mutilatu eta apurrori murriztea dela, eta nolabait ere herritarren eskubide sozial eta ekonomikoak murriztea. Hori baino ez dutela formula. Alegia, atzera egin nahi dutela herritarren gehiengoak aurrera egin nahi duenean eta beste zerbait eskatzen duenean. Egia da honen aurrean beste tentaldi bat ere egon daitekeela, beste gehiengoren bat osatzea gaur egungo egoera estatuskoa mantentzeko, hau da, krisiari irtenbide bat ematea gaur egun gaudenean geratuta, eta gu espalditik esaten ari gara ez formula bat eta ez bestea etzaigula baliagarri, aspaldiari gara diagnostiko hau egiten, aspaldiari gara dauden arrisku ez Euskal Herritarrekin egiten dugun irakurketa hori konpartitzen, baino ez soilik irakurketa bat egiten, baizik eta baita ere gure ustez soluzioak liratekeenak mai gainean jartzen, ez? Dioen bezala, estatuan bizitzera behartu nahi gaituzten herrietako ezkerreko indar subiranistak eta errepublika zaharren arteko indarrak batzea, hori da gure ustez soluzioa, indarrak batu eta modu koordinatu batean aritzea, eta ideia horren baitan ulertu behar da Esquerra Republicana de Cataluñarekin egin dugun akordio estrategiko hori uste dugulako gainera laster indar gehiago ere batuko direla akordio honetara eta ez dela soilik bi indarren arteko aliantza bat izango. Espero dugu asko izatea Madrilen, indarrak elkar hartuta arituko garenak, guztiok helburu amankomun baten inguruan arituko garelako eta da autodeterminazio eskubidearen aldarrikapena, preso politiko guztien aske uztea, murrizketa sozial eta ekonomiko guztiekin amaitzea eta emakumeon eskubideen aurka hiru eskuinek egin nahi duten erasoa gera eraztea. Erabaki horrak izango garela ez dugu zalantzarik, ezkerreko subiranesten esku egongo dela Espainiako estatuan murrizketa ekonomiko eta sozial bat bera ere ez gertatzea, eskubide eta askatasun horiek zabaltzeko proposamen eta jarrerak mai gainean jartzearekin batera. Uste dugu gure unea dela, guk erabakiko dugula, eta hori alderdi interesak erdigunean jarri ordez, Euskal Herritarren interesak eta kezkak erdigunean jarrita egin nahi dugu. Uste dugu gure txanda dela, eta horretan aritzeko borondate osoz gatoz. Horregaitik esaten dugu hauteskunde hauen aurrean lasai gaudela, konfiantzarekin gatozela, badakigulako zer egin nahi dugula, zer egin nahi dugun, badakigulako norekin egin nahi dugun, talde bikaina ere lortuko dugula zalantzarik ez dugulako egiten, bai hautagaietan ja lortu duguna eta gerora hautetxiekin lortuko duguna, eta esan behar dugu indarrez eta ilusio handiarekin heltzen diegula hauteskunde hauei.